Distira egingo dugu, esfortzuz eta pasioz arrakasta izango dugu. Batzen dituzten balioak, inspiratzen duen etorkizuna, eraldatzen gaituen irakaskuntza eta beti gidajen gaitutuena. Barakaldon balio amets bat sortzen da, lanbide heziketa zorroztasunez betea. Bihotzez, Barakaldo elatze, distira egingo dugu, esfortzuz eta pasioz arrakasta izango dugu. Batzen dituzten balioak, inspiratzen duen etorkizuna, eraldatzen gaituen irakaskuntza eta beti gidajen gaitutuena. Talde lana, errespetu eta zintzotasuna, ikasle bakoitza gure komunitatearen parte da. Etorkizuneko ikuspegia, konpromiso soziala, potentzial handiko profesionalak prestatzen ditugu. Teoriatik praktikara, ibili barreko bidea, tresna eta jakintzekin mundua aldatu egingo da. Barakaldo lehatza, zure rondarea berezia da, etika eta profesionaltasuna duten liderrak eratuz. Berdintasuna bandera da, inor ez da atzean geratzen, aniztasunak batzen gaitu, elkarrekin haratago goaz. Emakumeak eta gizonak idealdera, justizia eta askatasunaren etorkizuna eraikiz. Barakaldo lehatza zure zena emozioa da.